Bidelaguntza programa. Udalei, udal teknikariei eta herrietako elkarte naiz herritar taldeei zuzendutako trebakuntza tailerrak eta ikastaroak. Bigarren edizioa berrikuntzekin dator. Tokian tokiko errealitatera egokituta, herritarren partaidetzan edo ekintza komunitarioan gogoeta egin edo sakondu nahi duzue? Ikuspegi aplikatutik ekintza komunitarioaren metodologian trebatu nahi duzue? Herrietako elkarte eta herritar taldeetako proiektuak indartu eta kudeaketa erraztu nahi duzue? Hau da zuen aukera. Zer da bidelaguntza programa? Bidelaguntza Gipuzkoako Foru Aldundiko Gobernu Ona eta herritarren partaidetzarako zerbitzuaren prestakuntza ekimena da. Elkarteetako kideak, herritarrak eta udal ordezkari politiko eta teknikariak trebatuz, herritarren bizi kalitatea eta aukerak hobetzea du helburu, partaidetzaren inguruko ezagutza lurralde osoan zabalduz. Bigarren edizio honetan bidelaguntza programaren hartzaileak ondorengoak dira. Udalak, tokian tokiko errealitatera egokituta, herritarren partaidetzan edota ekintza komunitarioan gogoeta egin edo sakontzen jarraitzeko. Udal teknikariak, ekintza komunitarioaren metodologian trebatzeko. Herrietako elkarte eta herritar taldeak, haien proiektuak indartu eta kudeaketa errazteko. Horretarako, 3 prestakuntza aukera eskainiko dira. Lehenik, partaidetza eta ekintza komunitarioan sakontzen jarraitzeko trebakuntza tailerrak, udal bakoitzera egokitutakoak. Bigarrenik, ekintza komunitarioaren metodologian sakontzeko ikastaro trinkoa, lurraldeko teknikari eta gizarte langileei edo hezitzaileei zuzenduta. Hirugarrenik, udalerrietako herritar taldeei eta elkarteetako kideei zuzendutako ikastaro teoriko praktikoak. Udalei zuzendutako trebakuntza tailerrak. Tailer desberdinak eskainiko dira. Hastapena, nola sustatu herritarren parte hartzea udaletik? Sakontzen, udaletako partaidetza gune, espazio eta prozesuen kalitatean sakontzen. Ekintza komunitarioaren estrategietan sakontzen. Nola txertatu ikuspegi komunitarioa gure zerbitzu eta ekipamendutan? Nola indartu partaidetza eta ekintza komunitarioa 2500 biztanletik beherako herrietan? Norentzat da? Udal ordezkari politikoentzat eta udalean edo udalarentzat lan egiten dutenentzat. Noiz? Aurrez aurreko 8 ordu arteko trebakuntza tailerrak dira. 2025ko urtarriletik uztaila bitartean garatu beharrekoak. Ekintza komunitarioaren metodologian sakontzeko ikastaro trinkoa. Ekintza komunitarioa. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta lurraldeko udalen ekintza publikora bideratutako marko kontzeptual, estrategiko eta operatiboa garatzen jarraitzeko trebakuntza da. Markoak lantzen duen ikuspegian eta estrategia metodologikoan sakontzea da trebakuntza ikastaroaren ardatza. Ernesto Morales eta Oskar Ebollo izango dira trebatzaileak. Norentzat da? Lurraldeko edo toki mailako teknikari, gizarte langile edo hezitzaileentzat. Herri txikien kasuan, ordezkari politikoek edota herriko eragileek ere parte har dezakete. Noiz? Ostiraletan izango da. Urtarrilak 10, 17, 24 eta 31. Zer landuko da? Saioetan tailer dinamikak, hizlariak egindako aurkezpenak eta eztabaida irekiak uztartuko dira. Udalerrietako herritar taldeei eta elkarteetako kideei zuzendutako ikastaroak. Partaidetza eta ekintza komunitarioan sakondu eta elkartegintza indartzeko lagungarri izan daitezkeen gaien inguruko prestakuntzarako 4 ikastaro desberdin eskainiko dira. Proiektu komunitarioak garatzeko gakoak. Talde osasuntsuak. Talde eraginkorrak. Elkarteen betebehar legal eta fiskalak. Norentzat da? Herrietako elkarteentzat, herritar taldeentzat eta elkarte sareentzat. Noiz? 2025ean zehar urtarriletik abuztua bitartean garatuko dira ikastaroak.
Kasu guztietan, eskaerak egiteko epea, azaroak 21-tik abenduak 16 arte izango da.